Mendire joatea, sano da osasuntsue da. Ganera, etxe ondoan dekuz kriston mendi ederrak. Aitzakirik ez dau, beraz, erdu gehu ez mendire. Ni neure egunerokotasunean, mendire, maiz joatenaz, desnibelaitera, eta gero entrenamentu kombinatu iten dodaz, beste kirol esparru batzutan. Geur gorbeiera igoko gara Lanbreabetik. Nik lemoa estarra izan da, arratierra, ez leku berezi edan neutzako. Hemetik, Lanbreabeko igoera hau gorbeiera. Bi kilometro deko gule hemetik, ordute emar. 2 kilometro behien lizuen, 10 minutuetan egiten dozuz, ordu laurden baten, eta hemen 2 kilometro iteko ordute emar, ez? Orduen horregaz segure dago esan, 405 metroko desnibela errez deko gule hemetik, ez? Jakin beda, honitaz momentutaz gozatuten, ez? Hemeko iturritik gure edaten. Hidratatea garrantzitsue da, Pentsetan dugu bakarrik beroiten dauenean ure edan behar dela bakarrik, baina hotzagatz be bai, neguen gatozenean gorbeiera be, ure edatea derrigorrezkoa da. Kurutzean gauz, gorbeieko tontorrean, kristolango denporiagaz, baina mendi ez da maituten hemen, mendi maituten da beran. Horruen, beti askotan entregaten dugu indarrak eta gorantza, baina berantzako bidean ere eta indarrak eta gorde behar dugu, bale? Da hontxe hori, apurtxu bete indarrak berreskuratuteko, apurtxu bet jan, itxaur batzuk ekarri dugu, barrita batzuk, paisaiaz gozatu, eta berantzagoaz.